Erabileran nabarmen jetxigea eta ikusko dugu hurrengo urtean berriro datuk eguneratzen dinin nolako datuak dien, kale erabileranak, baina ez, bueno, intuiziuk esaten du edo berdin edo bera jungo dela erabilera. Baina egia da, horrengatik gaude larrialdi linguistiko batian, eta gero eta oihartzunen gero eta igual gaztiago, ez gaztiago, baizik eta gaztiago edo lehenago entzuten dituzu gazteleraz lehen agian babestuak zeuden espazio batzutan, ez? Hezkuntza munduan eta oparkiak edo aurren eremu oso babestua zen, eta gaur egun ohikoa eta dena da adin horietako gazteleraz entzuten hastea eta hori lehen etzen gertatzen. Bueno, baina askotan fokua jartzen dugu gazte edo aurretan eta esamerra doa haiek dila euskara gehien egiten dutenak. Hemen foko nagusia helduak gea, gaztelera gehien egiten dugunak oihartzunen, orduan egia etorkizunei behira beti jartzen gala aurreta gaztiei behira, baina oraina helduak oihartzun erdalduna, ze euskalduna bezain erdalduna gea, helduen gatik da, helduen erruz da. Bueno, ilusiorako puntu bat usteatik nik bai egia, ze egia da kontseiluak mobilizazioak eta hasi zienetikan eta nik bai sentitzutela behintzat euskalgintzan eta inguruan gogo berritze bat euskeran alde borrokatzeko.